Komeni da jakitea, azkenean hil egingo zarela. Amak behin eta berriro kontatzen zidan istorio bera. Beldur nintzela esaten nion. Egunen batean hil egingo zela eta ez nuela bakarrik eratu nahi. Igual, istorio bera behin eta berriro kontatzearen erruan irea zen. Behin eta berriro esaten niolako beldur nintzela. Egunen batean hil egingo zela eta ez nuela bakarrik eratu nahi. Komeni da jakitea, azkenean hil egingo zarela, esaten zidan. Eta besteen bizitzak okupatzen zituen emakumearen ipuina kontatzen zidan. Medikuaren itxaron gelan eizatzen omen zituen biktimak. Medikua atera eta hurrengo gaixoari deitzen zionean. Inorez bazen aulkitik altxatzen, gaixoa ez zelako bere itxordura joan, emakume hau altxatzen zen bere ordez. Horrela okupatzen zituen besteen bizitzak, besteen gorputxak. Egunero zen norbait berria. Egunero zeukan gaixotasun desberdin bat. Gripea, bizkarreko mina, orkatileko bihurritua. Emakume hark ordea, gaitz terminal bat zeukan. Gaitz bat berea bakarrik. Gaitz bat berea eta ez beste inorena. Ama isildu egiten zen gero. Nik istorioaren amailera zein zen galdetzen nion. Ama nola amaitzen da istorioa, zer gertatzen zaio emakumeari. Komeni da jakitea, azkenean hil egingo zarela, esaten zidan. Eta isildu egiten zen. Askotan pentsatu dut, niri amaiera ez kontatzeko alde egin zuela etxetik, baina bosta sola. Orain, badakit, finean, bizitzak hori daukala. Amaitu egiten dela, baina bitartean, bizi egin behar dela. Zer? Orain, pasilloan, ez dela inor giratzen pasatzen naizenean. Ipurdia begiratzeko. Probatu beharko zenuke. Horretarako egin duzu? Ta zuze, gaur ere matrikulatzera etorri zara? Beka ateratzeko paperen bila etorri naiz. Ta zu? Gustatzen zait kampusen entxeatzea. Badakizu, kontzertua, bihar. Bihar kalera botako dut aita. Beka ematen ez badidate, jodituta egongo naiz. Saiatuta ere, ez dago modurik normala izateko. Zuk nola egiten duzu? Gogoratzen bankuarena. Ume hau, Ez da etorriko, ez da? batek daki. Kakaitzen zu burutik bera.
Ordu bietan bazkalduko dugu. Ez etorri berandu. Bakizu lauretan joan behar dudala lanera. Ta Leire lehenago atera da bankutik gurekin bazkaldu ahal izateko, Beti ezin da egin batek nahi duena. Zunigatik, Daniel. Zinda Leire. Bankuko zuzendaria. Etorri nahi duzu? Hau zer da, zita bat. Iepa, Dani. Lagun bat etorri da. Botz polita dekozu. Beste plater bat jarriko dugu, orduan? Gaixo. Kendu plater hori, mesedez. Badakizu ez dela itzuliko, Daniela. Ez deitu Daniela. Behin ere ez diotu txik egin. Astero lagundu dut ospitalera. Medikuz mediku ibili gara, elkarrekin. Zer gehiago egin behar nuen nik. Nire gorputzera eman murion. Baina ze nahi zuen nik egitea. Ze nahi zuen, Daniela. Ez deitu Daniela. Bakitxo, biaren naiz lanera joango. Zerri horiek naute botako. Nik alde egingo dut. Baina ez zauz esaten. Zan alde ingo zule. Zu jota zauz. Gainera, bihar alditzen bazu, ez tozu langabeziako grauko. Zazingo zu, banku haustu? Opor egun bat, zortziaten, Eta bihar bat joango naiz ondartzara, paseatzea. Bueno, hori bada plana, kotxeko giltzak lagako zutez, gure baso. Vale. Bueno, eta gero nire kontzertura etorri zaitezketen nahi baduzue. Bai, bihar arratsaldean da. Eta jake Danielek ez duen etorri nahi. Bueno, ederto baten, ez da? Bai, plan politi izango da, eskerrik asko. Bai? Eta zuek bizok orduen... Gauza batzuk hartu behar ditut lokaletik. Lagunduko didazu? Bai, segi. Leire. Bueno. Ia. Hau zer da irrati bat. Baina zen mendetakoa da, gabe. Ni puedo, no sé qué.